Argiaguna, egia esan da, oso momentu zail batean sortu zen, 1982an, orduntxe urte batzuk zian ba, zeruko argiatik argiara pasa zirela, egunkari diglosikoen bultzada ere hortxe zegoen, eta bueno, ikuste zen beharra nolabait argia herritarren gana hurbiltzeko, ez da? Eta pixka bat helburu horrekin egintzen argiaguna, hasi zian egiten. Maia jartzen zian herri guztietan, eta ekitaliak antolatzen zian, eta horrela, eta bueno, horrela jardun zuten, ba, 10 urtez. 1982 arte. Baina helburu nagusiena zen, aldizkaria bera, herritarren gana hurbiltzea. Proiektua herritarrei ezagutaraztea. Ez da berdina orduko argia eta gaurkoa, erabat ezberdina dira, baina helburuetan ba, bai da dauka helburu berdina egunak beak, ez? Ba, pixka bat jendeari ezagutaraztea zein den gure proiektua eta zein dian gure balioak, ezta? Eta ba bueno, aurten pentsatu dugu ba holako festa bat antolatzea eta ikusiko dugu a ber atorren urtetan ateratzen den gehiago, eta gaur ezagutzen dugun argia 80garren hamarkadan sortu zen, baina aurretikan ere egondu dira beste argia batzuk eta hoien ondorengo gea nolabait, ezta? Eta, bueno, hasierako argia 1919an sortu zen, zeruko argia izena zuen. Orduan ere hasi zen beste argia bat Donostikoa, eta gero gerra ondoren bi hoien nastura bat edo sortu zen 1963an. Eta hortik aurrea, ba, juntzan pixkanaka, ba, informazio orokorreko aldizkari bat izaten gero ez da kritikoagoa, eta, bueno, 1970ko hamarkadan, frankismoaren amaieran eta trantsizio garaian, garbi ikusten da ba, ze funtzioa izan zuen argiak, ezta? Bai euskalgintzarako eta baita ere ba, frankismoaren kontrako ba, borroka horretan esan dezagun, ezta? Eta bueno, gero 82tik aurrera ba, segitu zuen izaera kritiko hori eukitzen eta gaur egun mantentzen dugu. Bai, bueno, guk egunero saiatzen gea egiten argia nolakoa dan erakusten, ezta? Baina pentsatu dugu ba, ondo legokela ba, olako egun batzuk antolatzea ba, jende, gizarteratzeko gure proiektua, ezta? Eta jendea jakiteko, ba, nolako komunikabidean dan hau, ezta? Ba, parekidetasuna babesten duna, jasangarritasuna, eta beste hainbat eta hainbat balore, ezta? Eta pixka bat, kazetaritza konprometitua eta independentea. Eta proiektu bat daukagu gainera aurrera begira eta babesa behar dugu. Orduan, horri begira ere egin dugu argiaguna, babes hori lortzeko. Eta nahiko genuke gainea ez gelditzea hau hemen bakarrik, ez? Egun batean bakarrik, baizik eta urte osoan zehar ba, gure komunitatearen eta herritarren babesa edukitzea proiektu independente hori aurrera eramateko.